Gaur kontatuko dugu ugalketa sexualari buruz. Hau, petaloak dira, koloretakoak dira intsektuak polinizatzeko. Eta petaloen kopuru osoa korola deitzen da. Hau, lorezilak dira. Lorearen ugalketa organo harrak dira. Arizpi batez osatuta daude. Antera bate izeneko zakutxo bat orain zegoitxeko. Hau piztiloa da. Piztiloa da ugalketa organoenea da. Botila forma du eta obuluak daude. Hau da, zelula eta zelularia. Eta hauek dira sepaloak. Oinarrian dauden hosto berdeak dira eta eta korolari osatzen diote eta daukate funtzioa oblutegia babesteko. Eta honekin amaitu.